Eider Saez, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Esan ez bezala, korrika eta presaka alde batetik bestea. Ikusi zaitugu momentu batean, baina imaginatzeu dut zean dela justu kontzertua bukatu berri zeundela. Bai, kontzertua dago da korrika eta gehortik. Bueno, zer moduz joan da, badakigu, zuke inauguratu duzula urten Johnny Walker karpa izan da hori. Karpa izan da hori. Beroa karpan. Beroa karpan, bai. Ordu horietan gainera bosterdiak ziren. Bai. Bosterdietan karpan, bero desente. Bero desente. Nik esan barde, kontzertua hasidanako ja pixkat itzala bagenukela bentsat estenatokin. Jendea beran egon da, ez dakit hemen abanikok eta ematen nahi dien da eta jendea zebilen abanikatzen denbora guztin. Así que, bueno, mi esker horre ordan guztiri, porque beroa pasa dute. Meritua. Zer sentsazio izan dezun BBK Live-eko estenatoki gainera igo, baino minutu gutxi hoitan, osea, gutxi gelditzen zen horretan, momentu horretan ze sentsazio eduki dezu? Esan, egun hauetan nahiko lasaion naiz, eta egia estenatokia igo aurretik etorri zaitera pixkat urduritasun guztie, baina zan urduritasune gogokin astuta bezala. Hombre, lasaiotea ez da ritzekoa, ez, baina esan dut, oporretan egon zea, eta klaro, eske hola... Nabaritzen zaizu beltzaran etorri zarela, zu prestatuta BBK Live-erako. Oso ondo. Kostarrikan, eske, klaro. Normal lasaiotea. Kostarrikan zen dela entera usinan BBK Live-en jobia zinuala, edo zela izan zen momentu hori? Entera honintzen ja, Kostarrikako hartutan eukenen, eta esan, ostras, Kostarrikatik bueltau, eta lau egun eta BBK Live, oza, jetlaga eta hori, haber nola gestionatzen dute. Eta hondikan pasatzen zabiz jetlaga? Ja, gaur hobetein ez lo, hori esan bardet, así que nahiko ondo. Baina nola enteratu zinen, noiz jakin zenun, nork esan zizun, ze sentitzu zenun hortaragoaz? Galdera asko die, baina bueno, momentu horren ingurun itzen nahi du. Nik uste urte hasieran enteratu nintzela, eta larun bat azan, ze goratzen ez nau berri neola, eta hartu nun mobile, eta neuken llamada perdida nire managerrana, eta gero WhatsAppen, Eider, BBK Live-en kontzertu, nahi batzu deitu jazu, komentatzeko da nizte, nola BBK Live-en? Gainera, ez da zure lehen da biziko aldia hemen Bilbo BBK Live-en, egon ziren 2019an okerezpanago, nogenekin, 2018, orain, zure bakarkako proiektuan zatoz, gauzak aldatu dira, ze sentsazio izan dituzu orain, alderatuta 2018 edo 2019ko edizio hartatik? Igual gaur lasaiago etorri naiz pixka banekilako zertan, egia jaialdi baita aldatu da urte hauetan, eta gauzak aldatu diela ez, baina gustua etorri naiz. Egia esan, disko berri honek bastante poz handia ez ezkigu ekartzen, eta disko hau egiten nahi nintzela ez nekin oso ondo nire musika bilbidekin ze gertatu hartzen, eta orduan gaur izan da opari bat bestela. Bai, guk askotan formulan esaten dugu, ereindako guzta jasotzen zabiltzatela, gauzak ikusten dugunen ondo doazela, zuen musikan, zuen proiektu musikalarekin, eta hori ez da kasualitatea, hori da gauzak ondo indituzula eta guain zabiltzela jasotzen, zurea den hori. Mi esker. Nabaritu dugu azken aldian gehiago kolaboratzen hasi zarela, zure lehen da biziko lanarekin, ez zenuen ezer kolaboratu, gero pixkanaka orain hasi zara, Marenekin kolaboratu duzu, Jagobarekin baita ere, ez dakit, badaukazun orain norbait gustokoa fitxatuta dagoeneko, norbait, eta izan daiteke baita, aurtengo Bilbo BBK Live-en joko duen talderen bat. Hori galdetu behar hori. Bueno, eske esan dizket izen asko, Batzuk dira ametsak, beste batzuk igual realitate bilakatu daitezkenak. Venga, esango dut Judeline. Hola, botatzea. Zuen gaude maite minduta, super ona. Bai. Ze ondo. Bueno, esan dugu baita, oporrak egin dituzula, baina ez dakit, uda honetarako ze plan daukazu, hau da, opor gehiago egingo dituzu, lanean topera jarraituko duzu, kontzertuak eskainiko dituzu, zein da zure plan uda honetarako? Kontzertu batzu badauzkeu, de hecho, larun baten jotzen dugu Gasteizen, eta horrengo asten... larun bat hontan? Bai, eta horrengo asten okerez dana Portugaleten, eta abuztun geldialdi txiki bat ingo dugu, estudioa jongo naiz probatzea gauza berrik, baina lasaitasun. Gauzatxo gatoz. Ez? Aurreratu alda zeu Ez da hola, ez du esan nahi, bestela bere buru jarri behar dio presioa, eta ez do nahi hori nahi do lasai ibili ez da. Probatzea jutea. Eta opor astetxon bat baita ingo dugu, abuztu. Larun baten kontzertu daukezu, gaur aterako za juergan ikusiko dituzu beste kontzertuak, biharrez? Bihar bat jal ikusi nahi dut, baina oso berandu da. Eta claro, larun baten kontzertu egita, pixka... Aizu, bukatzeko, lehen Eider bezala ezagutu zintugun, orain zara Eider Saez. Mundu guztia dago, bere izen propio bakarri jartzen, Amaia, Aitan, ez dakize, eta zuk egin duzu kontrakoa. Hartu duzu orain abizena. Dakizu ze pasatzen zitzaiten, jarrit nunen Eider, osea, leku guztan Eider Saez, eta ni, joder, Eider Saez, osea, eta esan, Eider Saez, ta punto. Zuek hau nahi zuela, Venga, bazuretzat, eskatu eta emango dizugu. Eider, eskerrik asko, disfrutatu udaz eta baita jaialdiaz.